Eta ongi etorri Adinberri saiora. Dagoeneko saio honetan erakutsi dugun moduan kirolak ez du adinik. Izan ere, Adinberri saioan adineko pertsonentzat ariketa fisikoa eta meditazio mindfulnessa egiten dugu. Guk hemen pantailaren alde honetan eta zuek zuen etxeetan. Ongizate fisiko eta emozionalerako ona denez, gaur ere ariketak egiteari ekingo diogu, bai? Goazen ba elkarrekin gorputzak martxan jartzera. Egun on Zuriñe, egun on danori, ba zelan ez, hemen gatoz ariketa fisiko horrek etxeko asmuaz, eta gaur ibiliko gen elementu bakarrak aulkixe laguntzeko eta beste barik pelota txiki bat edota naranja txiki bat nahi dana eta ur botella bat. Hau pa zuek, ongi etorri danori. Gaurko honetan koordinazio ariketak eta berotzen hasikoa betiko lez, behi eta gora arte, esku jarri mokorrin, hanka bat atzin, venga, astiro, astiro, bizkarra zuzen, aldatu, oso ondo, venga, hankak batera, zuzen bakarrik eskuekin lagundu, hori da. Binaka, bat, bi, erdire, bat, bi, erdire, ba, ba, oso ondo, bi azkenak, bat, bi, erdire astiro, bat, bi. Bertan, biribiltzen aurrera bat, bi, hiru, lau, bost. Gelditzen hor, atzera, atzera eta zabaldu, atzera eta zabaldu bi, hiru, lau, bost. Oso ondo astiro gora, hankak zabal, buru beti erdixan, ukandu gora, goazen, hor, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, hiru azkanak, bat, bi, hiru. Sorbalda, esku oso motz, venga, astiro. Bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, bestera. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Goazen bixakin eta aurrera. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, bixak atzerut, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Askatzen dut hor, askatu, venga, gora eta bera, gora astiro, bat, bi, hiru, lau, bost, esker eta eskuma, bat, bi, hiru, lau, bost. Esan duten morun, gaurko honetan, koordinazio ariketak, pelota bat hartu, naranja bat hartu, eta hasikoaz lurrin borobilak eitzen. Eskumako hainkiaz hasiko na, edota ezkerraz. Baina, lehen esan duten morun, erabili aulki hori, ikusten badut, oreka hori ezin dutela mantendu, jarri lurrin, geure aurrin, ni eskumiaz hasiko na, eta ingo borobila. Bat, bi, hiru, lau, bost, astiro. Bizkarra zuzen, oso ondo. Aldatzen dut bestera, hemen aulki horreaz nahi badot, bat, bi, hiru, lau, bost, astiro, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, oso ondo, aldatuko dut bestera, beste 10 eskumiaz, eta astiro, beti vertikal, bat, bi, ahalegin dut irrine sartu, gerrixe beti gogor, hiru azkanak, bat, bi, hiru, venga, aldatu, goazen, bi, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Ikusten zuen moduen beti koordinazio eta oreka puntu hori mantendu sorbaldakin eta beti oso geldik. Nahi bozue lagundute aulki horreaz eta hasiko na borobilak eitzen, hainkiaz. Nere ardatza ipinikot hanka honen gainin, bale? Orpuk elkarrik utzen, punta kanporantz, eta horren gotena da lagunduta o laguntza gabe borobilak. Astiro, astiro. Eta borobil horrek egingot nere orpuaz, puntiaz barik, orpuaz. Hor, bat, astiro, bi, astiro, hiru, lau, bost, geldik mantendu, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10. Oso ondo, berriz hor, ardatza aldatu eta ekarri aurreruntz, bat, bi, orpuaz, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi eta 10. Oso ondo, bardin, eta eskuaz jarraitzuko. Hartu puntu hori, indar guzti ardatzera, orpuaz mantendu eta goazen astiro. Bat, bi, pelota hori jarraitzen, lau, bost, ahal bada, zazpi, zortzi, bederatzi, 10. Aldatzeo eta ardatza, eskuman jarri, bizkarra zuzendu, orpuaz marraztuko eta bat, peloti jarraitzen, hiru oso ondo, lau, nahi bada laguntza, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10. Berriz buelta, egoki, indar guzti ardatzera, kolpe edo lagundu, orpuaz goazen, bat, aurreratu eta atzera, bi, hiru, lau, bost, sei, oso ondo, zazpi, zortzi, bederatzi, 10. Aldatzen dut, ardatza, gelditzu hor, orpuaz, aurreratu zabaldu, bat, bi, hiru, lau, sorbalda geldik, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10. Oso ondo askatu. Eta hon ariketa bardin eingot, baina ahal bada airez, ezin bada lurretik. Orpo bardina eingot, aurreratu, hiruki bat, atzeratu, aurrera. Zabaldu bi, atzeratu, hor. Zabaldu, atzeratu, lau. Zabaldu, atzera, bost. Zabaldu, atzeratu, sei. Goazen. Hor, zazpi. Oso ondo, ba, zortzi. Goazen bi azkanak, zabaldu, atzera, aurrera hamargarrena, zabaldu, eta atzera. Oso ondo, ardatza aldatu, indar guzti bertara, gogoratu beti, hor, aurreratu, zabaldu, atzera, bat. Bi. Hiru eine, oso ondo, zabaldu atzera, ba. Bost, zabaldu, atzera, aurrera zazpi, goazen, zortzi aurrera, zabaldu, atzera, bederatzi, ba. Azkena, 10, zabaldu, atzera, oso ondo. Ze gehitxuko tzagu honei? Irudi bardine, eskuaz eta peloti jarraitzen. Lagundu nahi bozue, gelditzen hor, hor, zabaldu, atzera, aurreratu, bat. Goazen bigarrenan bile, bi, atzera, aurrera, hiru, oso ondo, lau, ardatzetik urten barik, bost, goazen, sei, atzera, aurrera, ba, ezin bada holako zabalein, oso txiki, oso motz, hor, hor, atzera, beste bat, hor, hor, oso ondo. Aldatzen dut, oreka puntu hori, indar guzti bertara, eta ezin bada motzetik hasiko naon. Aurreratu, zabaldu, atzera, bat, hor, hor, bi, goazen, hiru, zabaldu, eta ahal bada, orpo, zabaldu, goazen, ba. Zabaldu, aurreratu, bost. Oso ondo, sei, goazen, beti gertu, eta bestelan motzetik. Ei, hor, txiki, aurreratu, zabaldu, atzera, bi azkanak, aurrera, motz motz, azkena. Oso ondo, oso ondo. Onxe jarraitzuko eitzen, ahaleginduko na, pausu bat eitzen, esko eta hankakin. Ardatzetik urten barik, gelditzuko na bertan, ardatzetik urten barik, eingot. Albo batera eta erdira. Pelota aldatu eta erdira. Eta beti vertikaltasun hori mantentzen hemen joku. Ni gelditzen nea nere ardatzin, da eitzen dut. Zabaldu eskuma, erdira. Zabaldu makurtu apur bat, hori da. Eta ezin bada, hor, puntakin ikutu eta nahiko. Puntakin ikutu eta nahiko. Ahal bada, zabaldu. Ongi, zabaldu, eta ezin bada, hemen. Baina beso zein hanka punta hori batera. Gertu, oso luze, sorbaldan parera, ez goragoa ez beragoa, ahal bada hemen, bestela hor ondo, baina ahal bada hor, goazen. Bat, bi, aldatu, hiru, indar guzti, ardatzera, bost, bizkarra zuzen, sei, nahi bada zabaldu tope, zazpi, zortzi, bederatzi, 10. Askatu, askatu apur bat, hanka pe bai, ure eran, zelan ez, beti ur botella txiki bat eskure eta ez egon zain nik esateko, edan nahi beste. Venga, berriz, on ezkerrera hasiko na, beti vertikaltasun hori mantentzen, goazen. Bat, bi, hiru, lau, bost, eutsi hor, sei, oso ondo, zazpi, zortzi, bederatzi, 10 eta azkana. Venga, askatzen haz, askatu hor, oso ondo, berriz eingo dugu. Goazen, eskumakin. Bat, zabaldu eta erdira. Bi, zabaldu, hiru, bizkarra zuzen, lau, bost, astiro, sei, indarra, zazpi, zortzi oso ondo, ezin bada hemen, bederatzi, eta 10. Oso ondo, jarraitzuko deitzen, bale, azalpena zuen beroketa lez, honen gou, zabalera barik aurrera, bertotik, paparretik, eta bat, pelota aldatuz, bi, hiru, beso eta hanka batera, bat, bi, orpo hori gora, hiru, lau. Gertu, venga, goazen. Bat, astiro, bi, astiro, hiru, goazen, lau, hori da, bost, jarraitzu, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta 10. Oso ondo, askatzen dugu apur bat, askatu oso ondo, gertu, venga, luzatu eraman pelota, bale? Goazen, bat, erdire, bi, oso ondo, hiru, goazen, lau, bost, bizkarra zuzen, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10. Oso ondo, askatu, askatu hanka horiek. Venga, hiru eta azkena, ariketa honen azkena, eskerrakin hasiko nagon, hartu arnasa, paparretik eta goazen. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta 10. Oso ondo, utzi pelota hori, askatu pixkat, eta honengo hurrengo ariketa. Hurrengo ariketa izango da, zazen lekun, logela, edozein sala, edota eskatz, sukalde, ibiliko zarie oinez, danok oinez, oinez eta esangot. Oinez gabizela esangot bat! Eta nik bat esatoten bakoitzin, belaunak gora, lau bider. Bat, bi, hiru, lau. Zauezen lekun, zu jungo za oinez, da nik esango dut bat, ba hemen. Bat, bi, hiru, lau. Jarraituko zu oinez, da esango dut bat, ba hemen. Atrapatzen zaitxun lekun, bat horrek, belauna gora. Así que venga, goazen oinez, hasi oinez, etxetik, hara eta hona, edota logelan, ibiltzen hor oinez, da esaten dut, bat, hor, bat, bi, hiru, lau. Jarraitzu oinez, astiro, belaunak altzako, aldan beste, eta esaten dut, bat, berriz, bat, bi, hiru, lau. Jarraitzu oinez, lasai, txot oinez, atzerantz, aurrerantz, berriz, bat, bat, bi, hiru, lau. Eta on gehitxuko tsau bigarren ariketa. Bigarren ariketa izango da, orpoak ipurdira. Ez ukatzin, ahal bada ikutu, eta ezin bada ez. Hau honekin nahiko, hiru, lau, da jarraitzu oinez. Bat izango da belauna gora, bi izango da orpuk ipurdire. Venga, goazen oinez, jarraitzen dut oinez, eta esaten dut bat, bat, bi, hiru, lau. Jarraitzen dut oinez, eta esaten dut bi, bat, bi, hiru, lau. Jarraitzu, berriz, bi, bat, bi, hiru, lau. Jarraitzu oinez, jarraitzen dut oinez, da esaten dut, bat, bi, bat, bi, hiru, lau, jarraian, bat, bi, hiru, lau. Segi oinez, berriz, bi, bat, bi, hiru, lau. Segi oinez, bi, bat, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau. Don gehitxuko ez hau hirugarren ariketa bat. Eta hirugarren ariketa izango da, zauzen lekutik, ardatzetik eta eitzen dut. Pausu bat albora, bat, pausu bat, apur bat flexionau, hiru, eta lau. Ez da zetan hainbeste zabaldu, ahal dana. Bale? Baina ardatzak alde batera zein bestera. Hori izango da hirugarrena. Venga, goazen oinez, oinez, apur bat bixixau, segi oinez, eta esaten dut, bi, bat, bi, hiru, lau. Hiru, bat, bi, bizkarra zuzen, zor bat da geldik, hiru, lau. Jarraitzu oinez, apur bat bixixa, jarraitzen dut oinez, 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 eta esaten dut, hiru, bat, bi, hiru, lau. Venga, jarraitzen dut oinez horretan, jarraitzen dut oinez, oinez eta bi. Zein izan bi? Bat, bi, hiru, lau. Segi oinez, eta honengo bukatzeko hiru, bi eta bat. Hiru, bi eta bat, bat, bi, hiru, lau, gelditzen hor, bat, bi, hiru, lau jarraian, bat, bi, hiru, lau. Oso ondo, hau pa zuek, venga, ur tragu bat, edan ur apur bat, oso ondo, gaurko ariketak burutute, luzatzeko sasoi, ur trago bat mesedez. Eta goazen lasaitasun egoera horretara. Venga, arnasketa lasaitxu apur bat. Hartu eta arnasi, eskukin atzin, goazen gora. Hartu lasai eta bota luze. Astiro, astiro, ba, zarratu. Venga, goazen berriz gora. Hartu eta arnasi, ukanduek berantz. Esko bat atzetik, besti goitxik eta hartu lasai, bota luze, hartzen dut hor. Oso ondo, gurutzatu, sartu buru hori, biribildu, gorputze biribildu, hartu arnasa, esku bizkarrera eta gora astiro. Venga, goazen berriz buelta. Hartu eta arnasa, eta gorantz askatu. Venga, askatzen dut apur bat, lodixek gora, kolpe hor eta berantz. Hartu lasai eta bota luze, hartu arnasa lasai, aldatu eta... Oso ondo, askatu eskuk, hainkak zabaldu, esku mokorrera, hortik eta gorantz. Hartu arnasa, luzatu goitzik, segi gorantz, gorantz, astiro, astiro, ba. Segi luzatzen, hartu arnasa, gorantz. Oso ondo, askatu hor. Goazen hainkakin, lagundute beti, mahai, horma, kolpe hor, horman lagundute, hainkak beti parera, apur bat flexionauta, bizkarra zuzen, sorbaldak geldik, eutzi, luzatzen hainka hori, hartu eta arnasa, hormara, aulki mahai, lagundu, eta hor. Sorbaldak geldik, bizkarra zuzen, venga, askatu, hainka gurutzatu, eskerra aurretik, bizkarra betiko lez beti zuzen, deitxu lurrera, hartu lasai, bota luze. Hartu arnasa gorantz, aldatu, helduta, bizkarra zuzen. Venga, astiro, oso ondo, hainkak batu, eta betiko lez, hartu arnasa, eutzi goixan eta gogor berantz. Gertu, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba. Astiro, astiro, segi hartzen, eutzi, ba. Astiro gora, hau pa zuek, eskerrik asko, hurren arte eta zuniekin jarraitzen zuon. Gorputza mugitu eta gero, orain lasai-lasai jarri eta emoziotara joko dugu mindfulnessaren bitartez. Beti bezala, eseri aulki, banku edo esterian bizkarra tente duzula, baina tentsiorik gabe. Oinarri sendo bat ezarri oinak eta ipurdiaren artean triangelu bat eginez eta gogoratu, lesiorik baduzu, jar zaitez eroso. Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Beti bezala, eseri eroso, bizkarra zuzen, duintasunez eusten zeure buruari. Begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta zure burua. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat zure arnasketa prozesu naturalarekin. Erabili ezazu arnasa botatzeko unea lasaitasunean eta erlaxazioan sakontzeko. Mina edo deserosotasunen bat agertzen bada, eraman ezazu arreta sentitzen duzun tokira. Begiratu non dagoen mina. Ahalik eta zehaztasun handienarekin. Ohartu minari amaiera eman nahian gorputzean sortzen den tentsioaz. Alde batetik mina dago, eta bestetik minetik defendatzeko sortzen den tentsioa. Tentsioa gorputzeko eremu batean sortzen da, minetik hurbil edo urrun egon daitekeena. Aurpegiko edo buruko eremu bat ere izan daiteke. Mina hanka batean edo bizkarrean izanda ere. Minari aurre egiteko erabiltzen duzun tentsioaz jabetu eta hasi tentsio hori askatzen. Eta hartu atsedena arnasketan. Jarraitu gauza bera egiten, mina behatzen. Minari nola egiten diozun aurre. Sortzen zaizun tentsioa askatzen. Eta hartu berriro atsedena arnasketa prozesuan. Orain begiak ireki eta hasi poliki poliki gorputza mugitzen. Praktika ezazu astean zehar, egunean hainbat aldiz, minutu batzuk bakoitzean. Erreparatu minaren aldaketei tarteka. Mina behatzen duzun bitartean, maneiatu egiten duzu. Baina arretaz behatzen ez baduzu, minak berak maneiatzen zaitu. Zer moduz? Zer moduz sentitu zarete? Gorputzaldi on horrekin jarraitzeko lasai-lasai emango diogu amaiera gaurko saioari. Hurrengoan ere, hementxe, Adin Berri saioan elkartuko gara. Zuen zain izango gara. Aste ona pasa.